Zelan joate zinien, prozesio moduen? Bai, danok, berbetan dezerien. Ofrandara... Letaini izan hori? Bai, letainia. Ofrandara arte berbaileken. Ofrandako plantan, egote zen arbol handi eta gaiz bat. Dan eite gitzen lotu. Lapur baten egon. Eta han emoten duzkoen txarteltxuet. Letainien joan denak ardaba hartzeko bizkergen. Areaz txarteltxuegaz, zagibetero den zeuen aientamentuek. Norregoak? Ez, toketan zekonak urtin baten. Osea, txandaka? Txandaka. Txandi ez dure indona lantxe. Zalarra betzu, musike, txanota... Bai, da guretzat, zein beteterotik lagu izitez, eroan ontzilero biarratzeko. Arantzire, emonetxe hori txartela eta arantzire gotaten zuen. Baina, ontzile gumi eperoan dizela, zegeroan negarri gara danoketa da. Ontzile eroan duzen. Lezalez egoten aportuten zan gauzi, baina kristalezkoa egon bihar. Daztu nahi, gerko modukoak ezin egon produktuak ontziek eta. Buena hartzen gendu ero ardoa. Erremite bakotxak emote zeuen beraren emezie. Amezi urten, urteetan genduen kanpora danok, abadiegaz. Da abadiek izate zeuen, orain enbiu odaie berinketu. Hanek intzuzen, errezu batzuk abadiek, beralin gutik. Odaie berinketu, zer da? Zeruen, berinketu, urberinketuaz. Da danok errezeu, beraren izaten txunari kontesta. Beraren egorazin